Alxilata zartzen ganean, bai, jatzen pizkatareago eta buen ez dut dago nahi. Biharrean antzera, hori da guzti guzti badeago ere. Ezazkoa da bai, jatzen da zereago, bateatzen da, eta hori, zubazkoa da pizkat, eta hori ere zaila bat, honean. Horon, babezute pizkatareago ez dut. Oida, bai, gazi barrean zureatzen, bai, gazi barrean zureago. Baskuak